joan hemetik oraintxe bertan. Zergatik ezin du jolastu? Neskak ere futbola jolastu dezakete. Danon moduan. Mutillo zalerako eta mutilek ez dutelako dantza egiten. Joan hemetik oraintxe bertan! Zergatik ezin du Alexek dantza egin? Alex egin egiten duzaren basaio. Zergatik ezin du dantza egin? Metzi zapata, euro. Eran epeako izan da. No? Zure konportamendua oso txarra izan da, ez zait gustatzen. Gaineratzen du zer den berdintasuna. Nire bai. Alex, aileen barkatu mesedez. Bai, barkatu egin dugun denegatik. Barkatuko dizuegu. Berdintasuna. Bulinari ez. Berdin dio zer errapa jantzi. Denok gara berdina. Errespetua erabili. Pertsonak bere guztuak daukate. Bakea egotea. Gora